Ziur ekonomia politikoa izango da, gizarte zientzien artean, gaurkotasun gehien daukana, gehien aipatzen dena eta gehien kezkatzen gaituena. Orain dela berreun urte inguru, Adam Smithek nazioen aberastasuna idazlana argitaratu zuen. Urase izan zen ekonomia politikoaren gaineko lehen idazlan sistematikoa. Ordutik ona, hainbat autore eta eskola aritu dira ekonomia politikoa definitzen. Oro har, autore bakoitzak berak zeritzon ekonomiaren alderdi esanguratsuenetik abiatuta definitzen zuen ekonomia politikoa. Esandakoak kontuan hartuta, definizioa bateratze aldera, zera esango dugu. Ekonomia politikoa gizarte egiturak eta denborak mugatutako sistema ekonomiko baten ekonomia legeak aztertzen dituen gizarte zientzia da. Dena dela, ekonomia politikoaren xedea aztertzen badugu, lehen esan dudan definizioaren esan nahitik gehiagi urrundu gabe, ulergarriago eta hain orokorra ezten beste definizio bat aurki dezakegu. Horrela bada, galdetzen badugu. Zein da jarduera ekonomikoaren xedea? Erantzuna bat batekoa da. Gizakiaren premiak asetzea. Gizakien premiez ari garenean, Gizakiak maila biologikoan zein sozialean dituen premiez ari gara. Gaur egun ezinezkoa da bi mailak biologikoa eta soziala bereiztea. Premia biologikoak eurak ere sozial bihurtu dira. Gizakia hartzen duen gizarteak berak ezartzen baitizkie forma eta ezaugarriak. Beraz, gaur egungo premia guztiak maila sozialekoak direla esan daiteke. Jana, jantzia eta bizitokia, orain arte premia biologiko zuzenak zirenak, gaur egun gizarte egiturak baldintzatzen dituenez, premia sozial bilakatu dira. Gainera, gizarte egitura bakoitza, historiaren garai bakoitzean modu desberdinean eratzen denez, gizakiaren premiak historiaren garai bakoitzeko premia sozialak direla esan dezakegu. Premiaren gaineko irizpidea ez da objektiboa, historiko eta soziala baizik. Gizarte bakoitzean eta historiaren garai bakoitzean premiak desberdinak izaten dira. Esaterako, gizarte tradizionaletan, Afrika, Asia edo Ego Amerikako lurraldeetan bizi direnen premiak eta gureak ez dira berdinak. Lurralde haietan ez dute autoen premiarik, ez liburuenik, ez bezauki dotoreenik, Horrek ez du esan nahi, ez dutela inoiz izango horien premiarik. Ondasun horiek nola erabiltzen diren eta erabiltzaren ondorioz sentitzen den postasuna ezagututakoan, orduan bai, orduan euren premia izango dute. Horixe da, hain zuzen ere, gaurko gure gizartearen zori gaitza. Alegia, gizon emakume askori, inoiz lortu ezingo dituzten ondasun eta zerbitzuak lotxagabeki erakusten dizkiegu. Jakin badakigunean, ondasun horiek munduko gizon emakume privilegiatu batzuek baino ezin izango dituztela eskuratu. Munduko biztanle gehienok lortu ezinak diren ondasunen atzetik ibiltzen gara bizitza osoan. Beste ondorio bat ere atera dezakegu. Alegia, premiak beti izaten direla handiagoak premia horiek asetzeko dauzkagun ahalmenak baino. Nola gerta egiteke alako aldea premien eta haiek asetzeko ahalmenen artean? Premiak ez dira soilik gizartearen garapenaren garai jakinetan sortzen. Ez, ezkutuan, estalita egoten dira. Eta gehienetan, gizarte egitura bakoitzak eman diezaguken asetasuna baino handiagoak izaten dira horregatik esan hori da premiak garapenaren sustatzaile direla. Hori bai, premien eta asetzen arteko aldea alde batera utzita, esan dezadan premiak mugari gabea direla. Premia hori kasetzeko ondasunak eta zerbitzuak berriz, mugatuak eta hurriak. Zer egin premien eta ondasunen arteko aldearen aurrean? bada premia batzuk asetu eta beste batzuk ez. Horretarako lehentasun ibizpidearen arabera aukeratzen dira asetuko direnak. Garaian garaian ahalik eta gehienak asetzea lortzea izaten da errazionaltasun froga. Hau guztia esan eta gero eta ekonomia politikoaren xedea kontuan hartuta definizio zehatzagoa aldarrika dezakegu. ekonomia politikoa, ondasun eta zerbitzu ahalmen urriez, ahalik eta premia gehien asetzea lortu nahi duen gizarte zientzia da. Oar gisa, esango dugu, asetzea, premia eta urritasuna terminoak ikuspegi historikotik begiratuta erlatiboak direla. Gizarteak, premia, asetzea eta urritasunaren arteko desorekaz kezkatuta, soluzioa aurkitu nahi dio. Horretarako, oinarrizko hiru proposamen egiten ditu. Horra, lehenengoa. Zer ondasun eta zerbitzu ekoiztu eta zenbat eskura dauzkagun bitartekoekin. Horra, bigarrena. Nola ekoiztu ondasun eta zerbitzuak. Hau da, nola antolatu ekoizpena ondasun eta zerbitzu horiek erarik arrazionalean lortzeko. Eta hirugarrenak zera dio, norentzat ekoiztu zerbitzu eta ondasunak. Hau da, nola banatu biztanleriaren artean. Modu kontzientean naiz, ez kontzientean, gizarte orok dauzka buruan hiru proposamen hauek. Eta aldi berean, gizarte bakoitza bere egituraren arabera, bere antolatzeko moduaren arabera, era oso ezberdinean edo argiago esate aldera, bakoitzak bere erara jokatzen du egoera gainditzeko.